argi dagona Loli da, diru asko mugitzen zala honen guztiaren inguruan, eta raketisten dago garai oso oparoa izan zela, ezta? Nik ez dut alaba putari nahi. Errespetu pizka bat bilotza, Testu ingurua ez dakigu. Eta ez dakigunez, oraintxe jakin behar dugu nork errantzion nori eta non. Zu badakizu amari izan nionien honetara Dedikatuko zidela? Bai, esan zidela puta ez. Zer gertatuta ere, aber nun enterratuko zaitu ez. Lehen putak ez euken kanpo santorik. Abez ezaten doztian, Kirolari hauen ibilbidea oparoa eta luxuz betea izan zen une jakin batzutan eta bertze une batzutan iluna eta mespretsuz betea. Ainhoa Palomok informazioa eta lekukotasunak bildu ditu haien ahotik. Ainhoa, raketisten arrakasta hori dela eta, profesionalak direla. Irudika dezakegu garai hartako gizartea oso aurrerakoia zela, ez? Kokatu behar dugu ez dala gauza bea frankismo garaia bete-betea edo errepublika garaia, hor bereizketa garbi badago. Egia da badagola olako arrakasta bat eta miresmen bat eta indar bat, baino gero frankismoarekin gainbehera datorrena eta neurriak hartzen direna hori suntsitzeko. Kanpoan batez ere izan zuten hauek onura edo... Euskal Herritik kanpo erran nahi duzu. Hemen izan zen, debekua gaizki ikusia, garaian baitan hobeto edo gutxigo. Bai, esan. Bai, baina zergatik juten zian Madrileaino jolastea, zintzuten hemen jolastu? Euskal Herrian frankismoaren aurretik baziren 4 frontoi. Baina hasieratik itzeleko arrakasta izan zuten bai Madrilen eta bai Bartzelonan. Hemen antzadanez gaizki ikusita zegoen. Azkenengo raketistak sartu zirenerako Euskal Herrian esan ezer antolatzen. Familiek zerraten zuten? Familietan danatari dago. Ondo ikusten den familia daude, pelotariak dialako, edo ikusten dutelako inbertsio bat, eta ez dute, nik alabari raketa eskolak ordainduko dizkiot Eibarreko eskoletan, eta aterako dandik raketista bat. Bazekiten oso ondo irabazten zala, eta orduan etxera dirua bidaliko du. Beste batzuk zer egiten zuten eskutatu. Eskutatzen zuten alaba raketista zala. Eta hor zaten zuten eskame juntzala Bartzelonara, edo Madrilen eskame zehola. Badaude zin ikusi karagarria dutenak, eta adibidez esaten dutenak, nik ez dut alaba putaik nahi. Holaxe, nik ez dut alaba putaik nahi. Bazeon orduan olako jokoa, ordutegia, emakume hauek ziren bere buruaren jabe. Orduko moldeakin eteten zuten erabat. Eta horri eurra ematen zitzaion hemen. Ez dut alaba putarik nahi, eta alabak zer antzuntzun? Alabak borrokain berri izan zuen, pilotari izan nahi zuen, eta jokatzen bukatu zuen, eta izan zen onenetako bat eibartarra. Baina hemen frankismo garaian ditadura bete-betean zeuden, eta orduen emakumean nola? Saiatu zian raketa desagertarazten. Orduan, hasiera batean lege bat ateratzen dute, arau bat ateratzen dute, raketa gori-gorian, puri-purian dagoenean debekatzeko. Ehunka emakume pelotari ditugu Espainiako frontoietan barrena sakabanatuta, eta frankismoak esaten du fuera. Emakumeak etxea eta raketa fuera. Orduan, ez dute lortzen, protesta handia daude, interes ekonomikoa daude, militarrak ere frontoien jabedia, orduan hor nahasmen handia sortzen da, eta orduan egiten dute moldaketatxo bat. Eta hor zaten dute, ez dugu etengo, baina ingo duguna da legea moldatu. Orduan nik esaten dut horreiten dutena dela raketa hiltzen utzi. Lizentzi berriak ez ditugu mango. Raketan eskolak itxiko ditugu. Frontoi berririk ez da eraikiko. Orduan gelitzen diren raketistak zer dira? Gero eta adinegoko jendea da, ez dago gazte remesarik, eta azkenean raketa hiltzen bukatzen da. Beraz, frankismoak gero eta zailtasuna handiagoak ezartzen ditu raketistak egon daitezen berriak eta, baina azkeneko kolpea zerk nork ematen dio
Nik uste dut dela gizartea oro har aldatzen da, apustu giroa ja ez da frontoitara mugatzen baizik eta zabaltzen da, emakumearen lan eremua zabaltzen da, eta oro har pilotan gainbehera ere hor dago, ez? Modalidade, gizonezko modalidadek ere poliki-poliki gainbehera datoz, ez? Eta 70. hamarkadan ja hasten da holako emakumeak ere adinekoak dira, eta orduan da danan arteko konposizio bat 80an bukatzen den arte, ez? Euskal raketista profesional horien amaierak zeintzu izan ziren? Batzuk itzuli ziren etxera, bukatu aurretik, eta beste batzuk bukaera arte, frontoia itxi izan arte, Madrilen egon ziren. Emakumeak ikusten dute adinekoak direla, egoera okerrera doala, eta antolatzen hasten dira. Eta erabakitzen dute epaitegira joko dutela gizarte segurantzaren zatia eskatzera. Badagokielako, egon direlako 20 urtez, 25 urtez, 30 urtez frontoi batean enpresario bat lotuta, eta hasten da borroka juridiko bat. Baina eurek ez zuten ordaintzen kirolari bezala, baizik eta artista bezala, ez? Haiek zerga bat ordaintzen zuten, artista bezala, eta beraien borroka izan zen, kirolari bezala, nahi zutela hor urrats bat eman eta lortu zuten. Irabazi zuten. Irabazi zuten. Eta ez hori bakarrik da, ate berria zabaltzen dute kirolari gizonezkoentzat. Artean oraindik bide hori egiteko zegolako. Eta orduan jurisprudentzia sortzen dute emakume pelotariek. Hala. Ikusten dugu gaizka, emakume bete aurre. Daburu. Jakin dugunarekin, ematen duna da, raketisten bizitza eta bere testuingurua eta zure ogbidiarena, aktorena, oso antzekoa zela, edo ze? Bai gaizka, mundu hau painelu bado. Ze, eurek kobratzen zuten artista moduan, gu bezala. Da, eureri esker gu daukagu sindikato bat, eta berak esan du, jubilatzeko orduan, arazoak izan zituela, eta ni badinoat geurtik, amintxe, ni naizela sekula santan jubilatuko, ez doztelako mongo, arazoak izango ditu dalako, beraz, antzera parecido, Raketistako be igual? Balitik, Zer modu sartu zuten zuen etxeetan, historia ikasiko zenutela esan zenutenean. Ez zenuen entzungo horrek ez du irten biderik, edo gero nun lan egingo dezu. Beti egon dira, begionez ikusten ez diren profesioak, batez ere emakumezkoentzat. Niretzat ere etzan bat ere erreza esan, etxian esan nuenean aktorea izan nahi nuela. Eta raketistantzat ere, etzen bat ere erreza esan, familikoa konbentzitzea. Dena zuten traba. Familikoentzat lotzatzeko kontua zen, izkutatzekoa. Naiz eta atzerrian kanpoan arrakasta izan. Eta etzen hori burruka bakarra, Frontoian dana eman ez gain, kanpoan ere horma asko bota behar izan zituzten, bide berria zabalduz, bai beraientzat eta gizonezko pilotarientzat ere. Zoritxarrez horma botatzea ez du esan nahi berriro ere ez direnik altzatuko.